Esti Amenabarro Iraola naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, gizarte hezkuntza eta pedagogia graduetan, eta alteritatearen pedagogiaren inguruan aritua, eta nire doktore tesia justu irakasleen arteko harreman pedagogikoen inguruan garatu nuen. Irailaren 12 eta 13an, Miramar Jauregian alteritatearen pedagogiaren inguruko ikastaro berritzailea eskainiko dugu. Eduardo Romero Murtziako Unibertsitateko irakasle titularra eta alteritatearen pedagogian aditua izango da gurean. Alteritatearen pedagogiak irakasleen arteko harreman pedagogikoak aztertzeko ikuspegi interesgarria eskaintzen duelakoan, zaintzaren etika bezalako dimensioak aztertzeko ikastaroa eskainiko dugu, eta animatu nahi zaituztegu Euskal Hezkuntza Sistemako irakasle eta hezkuntza alorreko profesional guztiak zuen arteko harremanen inguruko analisiak alteritatearen ikuspegitik aztertzera.